Thank you.
Agur eta ahore Lezoko herriari. Ailegatu da azkenian egun handia. Inauteriei hasiera ematekua. Ostegun zurila. Aizkibeldo zurua utzi. Ayuntamentura etorriaz. Urteroko legia betetzera noa. Urtero bezala iritsi da ostegun zuri eguna eta urtero bezala azkeneko 38 urtetan faldik egin gabe gaur ere Jaizkibeldik Martiskonetik jetzi zaigu gure trapujale maitia Lezoko inauteriei hasiera emateko. Eta trapujale taldiak badakizute urtero omentzen dula Lezokin, Lezoko bizitzarekin, Lezoko inauteriekin zerikusia duen pertsona bat. Eta aurten trapujale taldiak erabaki du omenaldia egitea eta trapujaleren irudia Xantibali ematea. Hemengo gehienek ia denek ez esatearren ezagutzen duzue Xantibal, Lezo kultura esanez gero gehienoi Xantibalen irudia etortzen zaigu, eta orduan uste dut aurtengoa ere asmatu dula trapujale taldeak eta merezitako eskertza eta omenaldia jasoko dula Xantik. Nik Xantik zezango dizut, gaur alkate trajea alde bate utzi nahi dut eta herritar bezala hitz egin nahi dizut. 30 urte udaletxean lanean,
uste dut, igual ditzen nahi baino, pixkanaka, lezoar izaera, lezoartasun hori ere barruan pixka sartu zaizula, gaur trapujarez jantzita ikusten zaitugu, eta ez dut bakarrik, batzutan, zure hotxontzut dutenean, trapujanaren agotxoaren tantirari hartzen jot, orduan, lezoko pixka badakazu barruan. Aipatu, juratu zinenean, lezoko udaletxean, omenalditxo bat egin zitzaizun, baina iruditzen zait, gaurko omenaldi hau bereziagoa dela. Lehen esan dut, lezo kultura esan ezkeo, zure irudia, zure izena etortzen dela lezoarron burura, eta uste dut hori, zure meritu ere badela, kultura komunitatearekin lotura dagoelako, kultura herririk gabez delako, eta herri bat kultura gabez delako. Eta lezo kulturak, horrelako gaur dugun kultura izateko, basuko horre asko lan egin duzulako eta bultzatu duzulako. Orduan, gure jaso, lezoan guztion izenean, omenaldien errau, eskertza hau, eta nik txalo bat eskatuko nizioke txantiretzak. Eskerrik asko, eskerrak ematia tokatzen zait. Garaiak aiatzen dira eta aldatzen dira. Ni orain arte urteak gota ditut danean eta orain jaietan bai, baino danean. Orduan, eskertu nahi dut bereziki Trapujale taldeari Nikaz Oroitzea, eta nian pentsatzen dut hori bada horregarriaren arrazoia, zeo zer ondo ingururakoan. Hauek zuek denak ikustean hemen nire aurrean, pozik eta lai asko jantzita, horrek adierazten dugu seinalea eta benetako saria zuek hemen nire aurrean ikustea da. Baina esan behar dut, sari hau asko eskertuaren ez dudala personala hartzen. Sari hau uste dut lezoko kultura garai bati dagokiola, azken urteak egindako guztiari eta egindako horietan egon diren guztiei dagokigula, bereziki lanean bide lagun izan ditudan guzti horiek ere eskeni berriek, eta nola ez etxekoari harrek pairatu gai ditu maiz askotan nire ordu sartzeak hemen eta harren txaloa merezitu benetan. Esan behar dut ere, zorionekoa da oparia dorekarri hau jasotzea inauterietan, porque niretzako uste dut inauteria diela herri baten arkeologia. Hain zuzen ere, gureta upada pizten azten direnean, negutik udaberrira, koloreak, alaitasunak, pozak, poliki aldatzen difazenean, hori egokitu da nire egun honetan. Benetan eskertua. Eta bukatzeko, zer esan? Saria, inauteriak dauden bezala ikustea da. Beste garai ezagutu ditugu, eta gaur egun plaza betea, hemen nire aurrean aurrez beterik, dantzak ere, jende asko egiten, eta bete-betean dagoela inauteria, hori da bezalako poza. Baina esan da bezala, sariak guztion da. Ordu bere batera, gora inauteriak, gora lezo, eta gora Trapujalea. Egia da, oso unkigarria da, porque espero ez duzunean gauza horiek aileatzea unkigarria suertatzen da. Izan ere, nik urte asko egin ditut jaiak antolatzen, beti jaien atzean ikusirik eta pentsatuz ze kablea zegoen gaizki edo zein altaboza ez dut funtzionatu behar. Eta batean jaian erdian nago, gozatzen eta jendeak hala eskatu duelako. Orduan, zerbait ondo ingo nulakoan nago eta jendeari eskertzen diot biziki nire agurra horren polita izatea. Eta gero, nire benetako saria da, ikustea inauteriak azken 30 urtetan nola hasi diren, plaza gaur bete-betea ikustea, aurrak denak mozorrotua, dantzaz, jende gainezka zegoen, eta oso polita.
ikustea kolorea eta laitasunak gara jauek diran bezala oso atsegina eta unkigarria suertatzen da omenaldi batean.